Ze modu zerrakadak egokiak dire? Bai, oso politak. 2 aste daramatzat pastilekin, eta 14 kilo galdu ditut. Pixu berdina egunero? Kilo bat zehazki. Goizean esnatu eta gauerako galdu duzu. Bueno, egia esan goizalde. Ez, Obelix, ez. Edabearen eragina iraunkorra da zugan, gogoan izan txikitan marmitara erori zinela. Gogoan izan txikitan marmitara erori zinela. Betiko leloa. Ara, erromatarrak! Nobita! Iberriro! Nobita! Iberriro! Nobita! Iberriro! Nobita! Iberriro! Hau alda gure umeentzat nahi dugun telebista. Ez dik merezi hemen geratzea, goazen! Ikusentzunezkoak eta euskararekin zerikusia duen gai bati heldu behar diogu segidan, bikoizketari eta bereziki euskarazko bikoizketari. Bikoizketa euskaraz kolektiboak bere kezka agertu du Euskal Herriko euskarazko bikoizketa desagertzear dela eta. Kaleratu dituzten datuen arabera 2008an bikoizten zenaren erdia bikoiztu zen 2012an eta aurten 2013an berriz 100 ordu baino gutxiago bikoiztu da euskaraz. Honek, euskararen normalizazioan besteak beste eragin ezkorra izan dezakela uste dute eta egoera salatzeko protesta ditu dute gaur arratsaldean Donostian. Zinemaldiaren baitan Euskal Zinemaren eguna dela baliatuz kalera aterako dira, arratsaldeko 6:30etan jarri dute hitzordua Kursal atarian. Guzti hontaz hitz egiteko gurekin ditugu bikoizketa euskaraz kolektiboko Mikel eta Aintzane, egunon eta mi esker bioi gurera gerturatzegatik. Kaixo, egunon. Egunon. Bueno, alarma piztu duzue eta argi azaldu duzue zuen postura, bikoizketaren alde zaudete, euskarazko bikoizketaren alde bereziki, baina askok pentsa dezakete, ikusentzunezkoa jatorrizko hizkuntzan ikustaren aurka altzaudete. Ez, batez. Uste dugu eskubide guztia daukegula, bai bertsio originalean azpitituloekin entzuteko eta ikusteko, eta era berean botoi bati sakatu besterik ez dago eta azkenean ETB bat euskara hutsean daukeun kate bakarra izanik iruditzen zaigu euskaraz ikusteko eta entzuteko eskubidea dagoela. Beraz uste duzue bateragarriak direla, ez dela kontrajarria. Ez, eta Euskal Telebista nolabait hizkuntza minorizatuen erakusleio bada. Beaz, diskriminazio positibo bat egin beharko luke beti euskararen alde. Eta nahiz eta guk ere ondo ikusi jatorrizko bertsioa Euskal Telebistaren lekua bintzat elitzake izango hori, beste telebistek hori egin dezatela, Euskal Telebista baino lehenago. Adibidez, Alemanian inglesa kristu guztiak daki, baina pelikulak hala ere bikoizten dira. Osa, aukera ematen da, bertsio originala ikusteko, edo alemanez ikusteko, bentsa Aintzanek esan du bezala. Baiz, hori zabalduta dago ez Europako beste zenbait herrialdetan ohitura handia dagoela aspaldidanik pelikulak berezko jatorrizko hizkuntzan ikustekoa azpitituloekin, baina aldi berean bikoiztu ere egiten da. Hori ez duzue nahi oharkabean pasatzerik, ez bi gauzak egiten dira. Bai, horixe. Aukera izatea azkenean, ez? Bakoitzak erabakitzea bai bikoiztuta edo bertsio originalean ikusi nahi izatea. Aipatzen zenuten zuen idatzian esaterako, dirudienez, hitzez zenioten, azpidatzizaleek, filmak, dokumentalak, fikzioa oroar, jatorrizkoan ikus dezagun nahi dute. Jatorrizkoan baino ez. Bai, baina Euskal Telebistaren helburua sortu zenetik eta 30 urte hauetan Euskal Telebistaren helburua behar bada beste bada. Ez da zinea, ez dakit bere osotasunean erakustea, eta baizik euskeaz, telebizioko emisio bat egotea, euskera hutsean osoa. Euskera ez dagoelako normalizatua, eta orduan bertsio euskalduna derrigor egon behar du Euskal Telebistan, beste lekutan baita ere, baino gurean derrigorrezkoa. Izan ere, euskarazko bikoizketaren historia erabaldututa dago EITB-rekin, ezta? Batipat, horrekin lotuta, hortik kanpo oso zaila da bilatzea euskarazko bikoizketarekin lotutako lanik. Bai, noski guztiz lotuta dijoa ETB batekin, gaina, sektorea 30 urte daramatza lanean, eta ETB ere 30 urte daramatza lanean. Esan nahet, guk uste duguna behintzat da, bikoizketa euskararen normalizazioan laguntzen duela, hizkuntza ez da ikasten soilik idazten edo hitz egiten, entzuten ere, eta ETB bat
Euskal Telebista zertarako dago euskara bultzatzeko ez bada, ez? Badago nik uste dut beste puntu bat, nahiko zakit derrigorrez begira, adibidez, euskarak normalizazioa lortu nahi badu, euskara horrek frogatu behar du bere komunikaziorako baliotasuna arlo guztietan. Osea, epaiketetan, kale hizkuntzan, ez dakit, lapurren arteko, ez dakit berdin zait, nun, ez? Nik gogoratzen naiz Euskal Telebistak intzula emisio bat, Perry Mason ez dakit gogoratuko zaten. Perry Mason izan zen, serie luze izan zen, igual, ez dakit, 50 ateletik aurrea, oen dela urte deixente. Serie hori, era bat euskaraz egin zen, eta ez dakit, nik uste serie osoa pasatzen zutela epaiketetan. Bai, epailariak, fiskalak, denek euskaraz egiten zuten, eta euskara frogatu zen, eta euskarak mundu hori, ez dakit, claro, egokitzaileak daude, itzultzaileak daude, eta euskarak, krak batzuk egiten zituen, ez zeukalako gaitasuna handirik, horri erantzuteko hitz asko berriak ziren, baina orain epaiketetan erabiltzen diren hitz asko, orduan frogatu ziren eta orduan mugitu ziren, ez? Orduan bikoizketak balio izan zuen, mundu hortan bertan euskara normalizatzeko. Eta ekarpen bat ere egin lezake esaterako, ordura arte erabili ez diren hitzak, ez? Eremu edo sektore berezietan aipatu duzu epaitegietakoa erabili daitezkeen hitzak zabaltzeko edo horien sozializaziorako ere balio dezakela uste duzue. Esaterako euskarazko bikoizketarekin ezakite horrela bote prontoan, etortzen zaigun irudia askori da marrazki bizidunak. Ez ote dago oso lotuta euskarazko bikoizketa marrazki bizidunetik. Hortik kanpo ez aldago aukera gehiago, nola ikusten duze hori, lotura hori gure herrian gertatu dena, ez? Eta hor presente dagoena. Bai, egia da vinkulazio hori oso erraza dela egiten, azken finean gehien bikoizten dena gaur egun orain marrazki bizuna direlako, baina bai daude pelikulak, telesaiak, dokumentalak, eta gero beste gauza asko galdu daitezke, normalean ezkea konturatzen hortaz, ez, baina kuinak, espotak, astensoreko off ahotsak, nizeakit bideo korporatiboak, interneteako bideoak, gauza asko dago, ez? Ez da bakarrik marrazki bizidunak. Esaterako aipatu dugu sarreran euskarazko bikoizketan, murrizketa handiak egin direla azken urte hauetan, aurten 100 ordu inguru bikoiztu dela euskaraz, zer bikoiztu da euskaraz esaterako aurten? Aurten bikoiztu da, Doraemon. Eta oraindik ere emititu gabe daude, baina ja bikoiztuak daude. Osea, ETBek daukan politika izango da, mendik aurrera, uste dugunez, dakit zeia ez badila gauzak aldatzen, errepikapenak. Azken urtetan egin dena, azken aurte mintza gehien bat, serie pare bat kenduta, marrazki bizidunak izan dira. Besteik ez, dokumentalak ere ez dira zehatu, bikoiztu, osea, aurrei begirako telebista esan nuke infantil bat bihurtu da. Bakigu, beste gozago kirolarientzat eta aurrentzat, baina hor badago, adibidez, gazteentzat ez da ez zer bikoiztu. Ez zer. Orduan, hor badago utxune izugarria helduena, zesanik ez, baina gazteentzat ez dago, eta gaztek euskainola edo erderara jotzen dute, ez daukatelako hizkuntza referente normalizatu bat, eta gaina ez daukatelako produktorik euskeraz beraientzat. Egia da pare bat pelikula bikoiztu direla aurten euskarara, baina kontutan hartu behar dugu noizko pelikulak diren. Ez dira orain duela 2 hilabete o duela 6 hilabete ateratako pelikulak. Bikoizten ari diran pelikulak, iristen diren pelikulak dire, durela 4-5 urtekoak, azkenean material horrek bai obsoleto bezala ikusten da, ez? Material hori. Jendeak ez du ikusten, duela 4 urteko pelikula bat zinean ikusitakoa gazteleraz, nola ikusiko du euskeraz? Baiz, beste galdera da, gehiago bikoiztu euskaraz bai, baina zer bikoiztu, ez da? Ez bakarrekan kantitatea, baizek eta ze produktu mota bikoiztu eta ze politika mantendu edo aurrera eraman euskarazko bikoizketarekiko. Entzun dugu, nik uste, asko, entzun dugu telebista generalista bat nahi degula, edo hori dela bidea, eta generalista izatea bada denetik eta kalitatezkoa. Eski hori da, eta bati bat egungoa. Eta gaina estrenoa balin bada lemezi euskeraz, badakigu ze gertatu dan Samameseko dokumentalakin, ez? Samameseko historiaren dokumentala euskeraz eta erderaz eginda,
baina ja 3 aldiz edo bota dute erderaz euskeraz bota baino lehen. Orduan, bai, badakigu gehiengo ardalduna dela Euskal Herrian, baina euskara diskriminazioa kontuan hartuta, derrigortu beharko litzake, eta ez dakit gure telebista da, eta euskal telebista da, dena lehenbizi euskeraz estrenatzea. Berdin, luzemetraiak eta dena, lehenbizi euskeraz, eta gero etorriko da beste guztia. Kritika zorrotza egiten diozue EITB-ri, eta bertako zuzendaritzari uste duzue ETB batekiko edo ETB birekiko jokaera ez dela berdina, postu garbia dagola ETB biren aldekoa. Honen aurrean, ze asmo, ate gehiago jotzeko asmorik baduzue? Bateak, txixamarra daude egia esan, Ez, izan ditugu harremanak bati bat kulturarekin Jaurlaritzan eta, oraingoz ez daukagu erantzun zuzenik, baina, harrera ez da txarra izan. Nik uste dute, pixkat replanteatzeko momentua dela. Erabaki batzuk hartua daude, baina nik uste dute berriz atzera egiteko aukera izango dela, eta, presupuestuak beste erabatea aurrekontuak zatu moldatu ditezkela. Orduan gukateak, bai, jo ditugu, pentsatzen dugu gaur bertan ere joko dugula beste alako kolpetxo bat, baina itxaropena ez da oso handia. Hombre, kontutan izan behar dugu ere, adibidez bai Katalunian eta bai Galizian bikoizten diren ordu kopuruak ere oso ezberdina direla euskararekin konparatuta, ez? Katalunian adibidez badute 8 milioi euro presupuestuan, eta aurreko urtean intzien 2000 ordu bikoiztu katalanaz soilik, eta produkzio berriak bikoizten dituzte, eta gauza asko bikoizten dituzte, ez? Orduan ez dugu lertzen zergatik gu ezin dugun euskarara bikoiztu beraiek bezala, behintzat aukera izan. Alarma jo duzu euskarazko bikoizketari gabe euskararen normalizaziorako ekarpena txikitzen delako, baina baita noski lanbide baten etorkizuna kolokan dagoelako, ezta? Bai, lanbidearena noski, bai. Horre, baina kontuan izan behar dugu 30 urte damazkigula bikoizketan. Horrek esan nahi duna da diru asko eta diru publiko asko erabili dela gu trebatzeko. Ikastaroak egin dira eta hasiera batean apostua oso trinkoa izan zen. Eta hori dena izten badago, enpresa horiek esaten badute beste gauza bat egitera goaz eta bikoizketa utzi egingo dugu, azpiegitura hori, euskarak daukan azpiegitura hori. Imaginatu, liburuak, ez dira itzuliko, liburuak bertsio originalean irakurri behar direlako. Orduan, ez dugu euskarara itzultzen, inglesez asko zeagoa da, ez? Orduan, pentsatu, itzultzaileak lanik gabe ekatuko, itzultzaileak lanik gabe ekatuko dira, bikoizlariak lanik gabe, baino, garrantzitsuena da, itzulpena edo bikoizketa desagertu egingo dela. Azpiegitura, euskal kulturaren azpiegitura bat, pikutera dijoa. Zatik gaina, tresneria garestia da, eta estudio horiek ez dira goizetik gauera zehatzen, antolatzen. Orokorrean, bikoizketa, orokortasunan hartuta, bikoizketa desagertzeak ze ondorio karritzake? Hombre, azken finean lehen esan dugu ere, ez? ETB bat euskara hutsean egiteko sortu zen telebista bat izanik, zergatik ikusi behar dugu utxutxean bertsio originala, bai ingelesez, bai japoniarrez, bai, Shin-chan eta Doraemon eta guzti hauek japoniarra dira, orduan, zergatik ez atratu berdina ematen ETB biri, adibidez, ETB bin ez dago inongo arazorik gaztelerazko bikoizketa entzuteko eta ikusteko, eta ETB baten bai, nik uste dut hizkuntza galduko duela asko euskerako bikoizketa desagertzen bada. Bai, eta hizkuntza galduko du eta hizkuntzaren prestigioak ere. Osea, ez badugu euskeraz estrenorik entzuten, ez badugu kalitatezko marrazkiak o dokumentalak, ez baditugu euskeraz entzuten euskerak prestigioa galtzen du, eta, bere, ez dakit, goitiberako tasun hortan, pausu bat atzera. Burura atorkit, euskarazko sorkuntzari ere eragin dizaioke? Esan nahi dut, euskarazko ereduak ez baditugu, belaunaldi berriak esaterako, euskaraz sortzeko ere, akaso eragina izan dezake sorkuntza horretan ere? Bai, hizkuntzaren normalizazioan. Sorkuntza atzetik dator, o batera dator. Hizkuntza normalizatu balin badago, hizkuntza hortan, sormena horregongo da. Normalizatuta balin badago, ez da?
eta esan hizkuntzaren trebatasun hori, bikoizketak eman duna, itzultzaile, egokitzaile jende asko dago, teknikariak eta baina itzultzaileak eta egokitzaileak izugarrizko lan egin dute, oso kritikatua, egia da. Alde batetik jendeak jarri izan ditu bikoizketa batzuk, komentarioak badaude, oso artifiziala diala eta baina ikusi egin behar da, hizkuntzak ze alegin egin behar duen, ez dakit, japonesen abora, Espainetan, sinesko egiteko, ezta. Hori ere galdetu behar nizuen, bada lanbide bat oso kritikatua dena, ez? Horrela bizitzen duzu zuek kritikak jasotzen dituzu batetik eta bestetik? Bai, badakizu, eta telebistak eta irratiak. Euskara, klaro, normalizazio honetan Euskarak, ez dakit, egokipen izugarri egin behar izan du, orduan, artifizialtasun hori hor dago, euskaltzaindiaren ohar zeatan daude, G eta J eta gauz guzti horiek asko artifizialtzen dute hizkuntza, baina horiek dira bideak hori kaleratzeko eta hori euskara normalizatzeko, horiek dira bitartekoak, bai telebista eta bai irratia, ez? Hortik, badaude norma batzu guri oso gogorrak egiten zaizkigunak, guretzat gure lanean asko zerrexagoa da kaleko hizkuntza erabiltzea, baina presioak daude guk egin dezagun euskaltzaindiaren azkeneko legea, batzutan gainera kontrakoa etortzen da, batzutan berehala eta holako goza, baina euskaltzaindiak eroso lan zaila dauka. Eta, alde hortatik uste dut jendeak egiten duen kritika batzutan erresegia dela. Eta defentsa gutxi egon dela bizkatu utzi da, besterik gabe jendea hori esaten eta ez da argumentatu ze zailtasuna dauzkan, euskerak kriston zailtasuna dauzka. Bizkaitar batentzat abertzea alegina izan den euskera batua. Guretzat, Gipuzkoarrentzat igual ez da inbestei izan, baina pentsa, haiek zenbat eman duten euskera batuaren alde, haiei bai egiten zaila, baina izugarri arrotza, gurire bai, baina zenbait gauza, bai. Oain nik uste lan asko egin dela, alde hortatik, eta bikoizketa ordu desente egin dira, eta orduan nik uste geota sineskorragoa dela, nik ez dut sinitzanen, zakit parte hartu duten, baina, bai, zerbaitetan bai, eta garbide osaten duten ez, sintxan euskeaz oso kalidade handikoa dela, Espainiko, Espainia, Katalunia eta horko bikoizketarekin konparatuta euskera homologatu dela, bikoizketak badula maila profesional bat, baina hori dena denon poltsikotik atera da, lan guzti hori, ente publikoa delako eta hori. Hortxe, euskarazko bikoizketa sos, alarma hori martxan jarri nahi izan duzue, eta gogoratuko dugu gaur arratsalderako deitu duzuen mobilizazio hori, arratsaldeko 6:30 kursa atarian deitu duzuena, intzan ez horreit gehitu nahi zenuen? Bai, ni informazioa eman nahiko nuke, jarraitzeko asmotan balin bazaudete, eta Facebooken bikoizketa euskaraz, eta Twitterren abildua bikoizketa bitartez egin dezakezu hor zintzilikatzen ditugu, egin beharreko protesta edo ekimen guztiak, eta bideoak eta elkarrizketak, mediotan egingo ditugun elkarrizketak seguruenik horrega aurkituko dituzu ere. Hortxe duzu informazioa, mila esker, Mikelain eta Intzane, bioi, ona gure estudiotara gerturatzeagatik eta animo. Bai. Zuei, eskerrik asko.